Eusko ikaskuntza, jakitez. Liburuaren eguna aprilak 23. Halako egun batean aprilaren 23an jaio omen ziren edo hil idazle klasiko batzuk. Aitzakia da, baina balio duena, liburu ez, literaturaz, irakurzaletasunaz hitz egiteko. Hemen Iruñan Biurdana institutua. Duela 8 urte hasi ziren eta orain zentru horren ikastetxe horren halako ekimen ikur bihurtua dago, irakurketa publikoa da. Aste honetan edukituko da, ostiralean, eta gazteleraz halako zerbait egiten da, lehen ere ezagutu izan dugu, baina beti autore eta lan berarekin, Cervantesen Kijote hartu eta jende aurrean txanda-txandaka horren irakurketa publikoa egitea. Biurdana institutoan esan zutena zergatik ez euskaraz, eta zergatik beti berarekin aditu behar. Aurten bai, hurrengoan bestea txanda-txandaka ibiltzia, hoi egokiena, eta horrela modu honetan urte batez Axular izan zen, bestean Bernardo Atxaga, batean klasikoak, bestean egunekoak, gazteak, gerra aurrekoak eta ondela urtetik urtera literatur idazleen lanak eta autoriak berak ere ezagutzen ari gara. Aurten datorren ostirale honetan Mariasun Landa izanen da eta bere obra irakurriko dena. Haren idazlan batzuren pasarte hautatuak jendaurrian irakurriko dituzte ikastetxeko ikasle batzuk, irakasleak ere, gurasoa, gonbidatuak, famatua, pilotari idazle, euskaltzain eta halakoak. Biurdanako irakurketa beraz gaurko gure gaia hemen Euskal Herria irratian kultur aldizkarian. Eusko ikaskuntzaren laguntzaz eta babesaz egiten dugun saioa da. Jose Mari Zelaieta, Biurdana institutoan ikasketa buru. Aurtengo 8. edizionetarako Mariasun Landa aukeratu dute. Izena, Mariasun Landarena, berbada ezagu xamarra, aitu da bai, baina hortik aurrera nor den zer egin duen ez dugu horren beste ezagutzen. Bai, egia da. Bakarrik idazten du, orain arte behintzat, artikuloetik aparte, bakarrik idazten du aurre eta gazteentzat. Eta horrek egiten duena da, kanon normaletik kanpo gelditzea. Gerta daiteke ere hartu euskal literaturaren historia bat edo, eta ez aurkitzea ere, edo oso azaletik errana, bai bada aurrentzako, gaztetxoentzako idazten duen bat, Mariasun Landarena, asko idazten duena, eta horrela, baina kritikarik eta aurkitu gabe. Eta hori guretzat ere erronka txiki bat zen, orain arte klasikoen artean aukeratu ditugunean, klasikoak beti izan ziren helduentzako. Eta gaur egunekoak normalean bazituzten helduentzako eta gaztetxoentzako. Angel Lertxundiren kasuan, edo Arantxa Urreta Bizkaiaren kasuan, edo Atxagaren kasuan bertan, hemen ja irakurriek izan ditugunak. Baina hau zen lehendabiziko idazlea bakarrik gaztetxoentzat egindakoa. Zuzen, Biurdana nadalatzen duzuen irakurketa hau guetzat ere bide izaten da, ezagutzeko eta ezagutzera emateko ere. Eure einean ez da, autorea. Mariasun Landa, aurreta gazteentzako idazten duna, zer bakilago, seguzu Mariasun Landaren lanaz. Langile dela eta lan oparoa dula bai, zer gehiago? Bai, oparoa, 30 hurbiltzen den, 30 liburuat hurbiltzen den idazlea da. Kritikoak eta aipatzen duten, bera izan zela gaztetxoentzat eta errealismo kritikoa edo sartu zuena. Hau da, gaiak, ez bakarrik aurren gaiak, baizik aurrentzat idatziak, baina gai unibertsalak eta batzuetan zorrotzak ere. Demagun dibortzioa, demagun suizidioa,
maila arin batean, galtzerdi suizidarekin, demagun bakardadea, depresioa, hain zuzen guk aukeratu ditugun 3 liburuetan agertzen dira gai horiek. Gazte txikientzako aukeratu dugu galtzerdi suizida. Eta izena bera suizida ja badu horrelako txokea. Egia da galtzerdi bat ez dela suizidatzen, baina bai galtzerdia bere bizi aldatu nahi du. Eta horrek ekartzen dizkio abentura batzuk, eta hain zuzen oso aberasgarria berarentzat. Besteak atua bakar-bakarri sentitzen direnean, eta hor agertzen da neskatxa baten bakardadea, gurasoek hor daude separatzekotan, eta horrelako gaia. Eta krokodiloa hoe azpian, hain zuzen krokodiloa hori da bakardadea, depresioa, eta hori zen du. Behartautak gaztentzako, baina ez azalkeri hutsak, baizik horre gaiak, eta horiei tratamendu petxatzen du, zentzuzkoa ematen jakin. Bai. Hau da, gaztetxoentzako zuzendua, baina maila exigentean egina, eta kritikoek eratzen dute, baita idaztiko manera ere, bai, ongi zaindua, eta horren ondorioa da, sari nazionala izan dua, 2003an, eta hainbat hizkuntzetara itzuli izan. Hori da, igual kontrastia da, edo igual hemendik kanpo ezagunagoa gure artean baino, rekonozimendu eta sari batzuk eta eraman ditu, baina ez zait beste esango zeitatxaga bat, beste batzuk esaten dira, autore mediatikoagoak edo ezaten nomen dira. Bai, egia da. Agian hori da, gaztetxoentzako eta gelditzen denean, zirkuito txikiagoan edo, beste zirkuito batean gelditzen da. Segurazki salduak izan ditut liburu horiek, denok aipatzen dute ikastetxeetan eta liburu asko irakurtzen dela, irakurri agintzen dela, eta orduan salmenta aldetik garrantzia handia daukala horrek. Baina egia da, zirkuito orokorren, hau da, literatura hitz egiten denean, beti marginal xamarra gelditzen direla hauek. Eta pena da, baina egia da, jende normalak ez ditu ezagutzen. Helduok ez dugu hartzen aurrentzako liburua espada ez dakit. Beti semearentzat egiteagatik edo semeak duelako horrelako gauza. Eta zirkuita normalizatua hori oraindik. Horre bere lanari eta horko buruzko referentzi batzuk. Ez da, betire, zuek, nagamazue, 8 urteotan, bate pentsatzak edo, lehendabiziko idazle handerea, ez da hola, izan duten da 3. urtean, Arantxa Urreta Bizkaia, egon zen gomidatu. Bai, egia da, 2002an, 3. urtea zen orduan, eta Arantxa Urreta Bizkaia gomidatu genuen. Eta hau izan da, 2. Ez dut, hor badalako, eta ez da horren aspaldi, 8 emakume idazle, 8 uniberso, bai, Ana Urkitzak eginikoa, eta Josen Arantxa Urreta Bizkaia, eta baita, hau bera ere, zueka gustatutakoa ere badagotartian, bai, zuzen esan du, 8 uniberso, 8 idazle. Ez hor bada, emakume idazle eta horiek ere bizitzaren beste arlo askotan bezala nabarmendu gabe daudela edo eta ikusi gabeko edo zuen kasuan ere badago kriterio hori, pixkate hori ikuste ezintasun horretatik ateatzeko. Hombre, ez dugu zuzenean hori horta jotzen, baina kontuen hartzen dugu ere egia da. Eta lehen aipatu dugu Arantxa Urreta Bizkaia izan genuela, eta baita Castillo Suarez ere etorri zen, hori da, Castillo Suarez ere ekarri genuen. Bai, pixkan bat horrekatzen saiatzen gara, eta erakusteko badela ere, ez dela nahi ez gizona izan behar idazle izateko, baizik baditugula. Baina, horrez gain ere kalitatea edo ikusi nahi dugu, edo gure ikasleek ere ezagun dezaten pixka bat mundu hau, uniberso hau. Ostirale goize guerian, irakurketa jendaurrekoa, eta hori izango dugu nausia. Ja, pare bat urte edo, uste dut, kasu honetan, Iruñeko ayuntamentoa, eta Atenioak ere itzaldia, Mari Jose Olaziregik, aztertuko du, Maria Zulandaren uniberso literarioa kasu honetan. Institutoan betire, Jose Mari, hemen biurdanan, besterik egiten duzen, Maria Zulandaren lana eta horra ezagutzeko gehigarririk eskola orduetan edo? Bai, aurten lehendabiziko 3 hilabete hartan ez honekin lotura zuzena zelako, baina, gure bizi normalaren barrenean Maria Zulandaren beste liburu bat ere nire eskua zurean irakurri zuten lehen mailakoak. Etzen honegatik, baizik, horrela planteatu zen, gerogo aukeratu genuen emakume hau. Guk egiten duguna da, aukeratzen ditugun zati horiek aurretik atera eta klasean landu. Orduan, momentu honetan, aste honetan, kurso guzietan lantzen ari dira beraiei irakurriko dieten zati horiek.
eta komentatu, edo, bai, aurretik egina dugu lan hori, egiten ari gara lan hori. Egun nagusia betire ostiralekoa da, eta hor, antolaketaren aldetik eta saltza handi xamarra izaten da, etxeko eta etxeko kanpokoak ere, eukitzen dituzulako, jende mugimendu bat, ezta? Nola daukazu egituratua, edo eta hemen etxeko irakasle, guraso, unibertsitatea eta pixkaten kriterioak eta. Goiz horretan, 7 saio egiten ditugu, ordu erdiko. 7 saio bakoitzean 5-6 irakurle izaten dira, lehen aurretik aukeratutako zatirik irakurtzen. Irakurle horien artean baditugu kanpokoak gehienak. Saio bakoitzean ikasle bat izango da gurea, baina besteak gonbidatuak. Bai gure gana etorriko diren ikastetxeetatik, eta bai beste persona batzuek hor aurkitu ditugunak, eta musutruk eta oso gustora etortzen direnak. Gero gaina eta urten egin nahi dugu lehiaketa bat izan dugu eta sari banaketara egin nahi dugu egun berean. Beti danik izaten genuen horko lehiaketa literario bat, baina egu berritan egiten genuen. Aurten pentsatu dugu ona ekartzea eta dena batean lotzea. Eta orduan eskatuko diogu Maria Zulandari, nahi baldin badu, azkeneko tarte horretan bera izan dadila sariak eta banatuko dituenak. Eta... jende figura hola ezagun batzu, hemen ikusiko, barriola eta modan dagoen, azken hiru hauetan uste tirabatzen ditula, eta aurrena hirukoren auskatkoa, Gainera, hau, ez aldu zuen hemengo ikasle izan. Ikasle izan dua, bai. Hau ikasle izan dua, ja bain dela urte batzuek, gurekin egon dua. Eta, bai, baditugu... Zer edo trebeago eskupilotan beste lanetan baino, bide batez edo... Ongi moldatuko da honetan ere. Ongi moldatuko da. Hola, jende ezagunen artean edo, bakoitzak ezagutuko du, gehiago dugu, txixiago, baditugu 3 kirolari, eta horietatik 3 pilotariek dira, Abel Barriola, Aitor Zubieta eta Oskar Lasa. Eta gero musikarien artean Jose Txogoia, etorriko zaigu, baditugu kazetari batzuek, Diario Baston, Jose Balezeta barkatu, eta Xavier Usabiaga EITB-koa. Batu dago du, Sagrario, Euskaltzain oso izateko bidea baita. Bai, prestatua genuen bere sarreratxoan edo, prestatua genuen urgazlea zela, baina erantzi beharko digu momentu honetan baita hor dagoela, kapilean dagoela, agian sartzeko. Literaturarekin zerikusi zuzena do, besteren bat ere. Bai, badugu Aingeru Epaltza eta Xabier Olarra, aurten Euskadi saria izan doa itzulpen gintzan. Gero, egiten diogu, omenaldi txiki bat egiten diogu, azkeneko egun hauetan, urte honetan hartzen ari da, Zeferina Montellasi abartzakoa. Eta bere izena ere gelatxo bati jarriko diogu, eta Maria Zulandarena ere bai. Eta gero, Enrique Kenner ere etorriko zaigu, bukaeran, Unai Iturriaga, badugu... Eta Maria Zulanda, bera, pentsatzekoa da bai. Maria Zulanda... Ez da izaten oso agertu zale. Ez, nik uste ez. Hala ere, han egu berria horretik, berekin lehendabiziko saio egin genuen, lehendabiziko harremana, eta gustatu zitzaion, eta oso eskuzabal, eta oso xalo agertu da gurekin, bai, ongi. Mila esker, Jose Guri. Jose Mari Zelaieta izan dugu solaskide. Biudana ikastetxean aurten ere antolatu duten irakurketaren aritik, Maiasun Landa aurtengo autorea. Ostiralean izanen da saioa, zentroan berean institutoan, aurrez etzi hitzaldia Iruñeko Aldezarrean erraldoien txokoan, Mari Jose Olaziregi irakasleak emanik. Kultur aldizkaria egin dugu hemen Euskal Herri irratian eusko ikaskuntzaren laguntzarekin eta babesarekin. Eusko ikaskuntza, jakitez.